Arronokate izana, genduen 16 urtez. Jose Antonio Altuna zana, goguan degun nola ez. Zumezko uztaila eraman zuan, apaltinko gizalegez. Erakusle ona izan genduen, eredugarria zinez, eredugarria zinez. Espainol eta Frantziar estatuak abertzaleon artean liskarrak pizten saiatu baitu gere, ez dute inoiz nahastu, eta erronkei ausardiaz aurre egin izan diek. Ezkertiar, abertzale eta euskaltzaleen ordezkari nagusia izanen zen herrian eta aldi berean ezin hobeto ordezkatu du Zurbil, bai Gipuzkoan, bai Euskal Herrian. Une larriek, ez mehatxuek, ikiltzerik ez ziaten lortu. Zauriak jasandako haiz, baita sakonak ere, oian arrotzean barrena, arantzetan, herriaren eta herritaren alde aurrera egiteagatik. Baina, harro eramateko orbaina guztiak. Herriak bazetik. Denbora horretan guztian, helburu handienak mailaz maila lortzen direla erakutsi digu. Lurrari oinak irmo, heldu eta tiraz pausuz pauso. Tokatira bailitzan elkarrekin. Borondatea eta ardeina, nekaezinean. Herria egiteko modu eredugarria. Zurbilek eta Zurbilarrok oraindik ere hamarkadatan jasoko diagu bide emana. Beste urtetan sentitu diagulako, jakin bazekiagu Zurbil gogoan zenbateraino eraman duan. Ezagu mintzatu bai betiko. Esarkada irautzaile bat eta guztiok musuak. Eskerrik asko, Jose Antonio. Gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria sozialista, gora Euskal Herria independentzia.